lehenengo jardunaldia. Galdakao ahos hauko azokaren lehenengo jardunaldia. Irrimarra deskubritu nuenean, alako kolpe handi bat hartu nuen, ze Euskal Herrian 20 urtetik ona asko garatu da irudigintza eta batez ere aurre eta gazte literaturan. Esate ere bai ez dela historikoa, ez duela Altzoko handiaren bizitza kontatzen direla, Altzo eta Kutixiren arteko abenturak, ez? Udal bandua, bihar ez dago zertan ikastolara joan. Bihar ez dago zertan lanera joan. Hemen gagozan guztiok, bihar perretxikotara goaz. Ekin batean aurkezteko eta Euskal Herria osoan zabaltzeko eta sorpresa handia. Batzuk, ja gure etorri dira gure estanera eta gero beste hainbat pasatzen zirelanik eta... Asmoa izan da gu musikariak eta irakasleak garen ez, asmoa izan da kantu batzuk proposatzea irakasleak. Sortu dugun izan da txokotxu bat. Altxor moduko txokotxu bat. Hemen muguru kalean, gure txartak. Efectivamente, kalean, gure kultura, gure literatura, ahoz zabaltzeko aukera, bostegun zoragarreteko gozatzeko. Estatua dagoena ikusten da berari buruz gauzak entzuten da, bueno, ez dakizekatik esate duten hau, baina beste hitz egiten da, ez da Altxori buruz da, besterik gabe. Ia zen urtetan.